Xabietan dere gara eta Gamarran ikasten dugu sukaldaritza errizikloa. Eta zagatik erabaki genuen hona etortzea, Xabi? Ni erabaki dut hona etortzea da. Betiani gustatu zait sukaldatzea, nahi dut hobeto ikastea eta teknika guztiak nola. Ni ere erabaki dut gradoa egitea, betiani gustatu zaidalako sukaldatzea eta etorkizunean sukaldaritza nahi dudalako. Eta D-eredua erabaki dugu hartzea, betidanik hitz egin dugulako euskera, betidanik ikasi dugulako euskera eta euskera mantentzea garrantzitsua dela uste dugu. Ez badugu egiten hemen euskera zaila da, ere bai egiteko euskera. Eta super gustura gaude hemen. Oso gustora, irakasle guztiekin oso gustora eta materiala eta instalazioak oso. Así que nahi duena hona etortzea promortean. Ni etorkizunean agian goi maila egitea eta alba dut atzerrera joatea lan egitera sukaldari moduen. Ni ere pizkatu egin. Hemen lan egitea ere ondo balegoke. Nire izena Ebilen da, Gamarra Ostalaritza Eskolan ikasten dut. Nire zikloa erdi mailakoa da, okigintza, pastelgintza eta konfiteritzakoa. Bertan, klase berdina daude. Orduan, egiten ditugun gehienak praktikoak dira, baina hortaz aparte, bai teorikoa daude. Lehen izan ditudan modukoak eta gero, lehen gaia, biltegia, segurtasun eta higienea. Lana arabera, lana egiteko honetaz, asko dago. Gogorra? Bai, asko. Ze orduak ez dira gustukoak, gehienetan jaiegunetan lan egin behar dira eta hori neketsua da. Modul hau polita da, ez dut zer esan dugu. Gehien egiten ditan orain da pastelgintza. Ze da gauzat gehien egiten duzun arloa. Ze okingintzan beti izaten da egobiak egin, opilak, dana gehienetan berdinak direla. Gero konfiteritzan egiten ditugun pastak, turroiak, mazapanak eta hori azkenean barra asko errepikatzen dira. Eta pastelgintzan berdina izan ezik aldo dituzu betegarri ezberdinak jarri, orduan egiten duzu beste askotariko tarta ezberdinak. Nengo adibide batzuk. Karolina, limoi tartaleta, hijito besoa eta plunkeiak. Guztiak hemen egindakoak.